Gabon guztioi, gaurko albiste bildumarekin abiatuko gara Euskal Hiriburuetako alkate eta alkate ordeek jaien ereduari eta herritarren segurtasunei buruzko hausnarketa egin dute Baionan. Ikusi. Ez dupe bezala ulertu ditzazkegu, edo ez. Izan ego elkartrukerako eta talde gisa azteko aukera bezala ulertzen dituguk. Hemen ordezkatuta gauden gobernu, eragile ekonomiko, sozial eta kulturalek eta oro har herritarrek ikuspuntu hau bera partekatzen dugu. Argi dugu beraz, mugak aukera bihurtzea gure esku dagoela. Beharrezkoa da erakunde guztiek, ehun ekonomiko eta sozialak, eta ardatze Atlantikoko lurralde osoko eragile eta elkartek elkarrekin lan egitea gure interes amankomunak defendatzeko. Batu eskualde Atlantikoa izan behar da proiektu partekatu hau betiko bultzatuko duen foroa. Torturaren aurkako eguna ospatzen da gaur Euskal Herrian, azken urteotan Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua urratsak egiten ari dira torturak pairatu dituzten Euskal Herritarren testigantzak biltzeko eta aitortza instituzionala emateko. Bestalde, biktimen kopurua aitortzen dena baino askoz ere handiagoa da. Kriminologiaren Euskal Institutuak plazarutako ikerketen arabera 5.000 kasu baino gehiago erregistratu dituzte. 2001 urtean, irailaren 6an, Guardia Zibilak atxilotu ninduen, nire gurasoen etxean bizi nintzen, 23 urte neskan, eta goizeko 5etan edo zarata batzuk entzun nituen, ez? Saiatu nahi zahazten, baina hor daukat, oso sartuta daukat, eta orduan gogoratzen naiz, oso ondo gogoratzen dut gertatutako guztia egun horietan, eta Torturaren aurkako eguna da otsailaren 13, egun seinalatua gure herrian. Ezaguna da Unai Romanoren kasua, argazki beldurgarri baten protagonista eta represio sistemak tortura tresna gisa erabiltzearen lekuko bihurtutakoa. Romano hala ere, ez da Euskal Herri osoko torturatu bakarra. Tortura zigorrik gabeko krimenik handiena da. Eta tortura pairatu dugunok urteetan zehar, urte luzeetan, baita ere pairatu behar izan dugu torturaren erabileraren ukazioa. Estrategia oso bat egon da horretarako. Eta horrek ahalbidetu du tortura izatea sistematikoa eta zigorgabea. Bai legediek, bai epaileek, bai auzitegi medikoek, korpus polizialek, hedabideek, atxiloketa inkomunikatuek, hori guztiak ezinbestekoak bera jokatu dute tortura iraunkortzeko eta negazionismoan eta zigorgabetasunean mantentzeko. Gaur egun badira gaia ikertzen ari direnak. Kriminologiaren Euskal Institutuak hartu du 1960tik hona Euskal Herrian izandako tortura kasuak aztertzeko eta erregistratzeko lana. Naiz eta ikerketan sakonduala datuak gora doazen. 2017an Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako tortura kasuen txosten argitaratu zuten. Horren arabera, torturaren 3.415 biktima zauden erregistratuta. Txosten argitaratu zenetik 187 karpeta berrireki dituzte eta beraz igo eginda txostenean erregistratutako biktima kopurua. Egun 3.612 dira. Era berean 251 tortura kasu gehiago erregistratu dituzte. Denera 4.354 kasu. Nafarroan, orain arteko datu guztiak batuta 1960tik 2015 bitartean tortura jasan zuten 919 pertsona identifikatu dituzte eta horiek 1.083 kasuren berri eman dute. Torturaren praktika nahikoa ezagutzen ez bada, are gutxiago dakigu Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Xiberoan utzi duen aztarnari buruz baita Frantziar estatuak jokatu izan duen paperaz ere.
Gatazka politikoarekin lotutako kasuetan, Espainiar estatuan ez bezala, Frantzian oroar, tortura eta tratu txarrak ez ziren sistematikoki aplikatu atxiloketak izan zirenean. Hala ere, badira kasuak eta hori ez da ezaguna. 1980-tik 2011-ra 40 lagun inguruk jaso zituzten tratu txarrak Euskal Memoriak bilduriko datuen arabera. Kasu gehienetan atxiloketaren unean izan ziren eta tortura psikologikoan oinarriturik. Era berean, nabarmentzekoa da orotara 100 lagunek jasan behar izan zutela Frantziar gobernuak indarrean ezarri zuen premiazko prozedura bidezko kanporaketa eta kasu gehienetan Espainiar polizien eskuetan torturatuak izan zirela. Modu masibo eta sistematikoan torturatu dute gure herrian. Aipatutako datuen arabera guztira 5.437 tortura kasu daude gutxienez Euskal Herrian. Hala ere, badakigu aipatutakoa ez dela datu erreala, hau da ez dira torturatu guztiak. Guri iruditzen zaigu torturarekin amaitzeko ez dela nahikoa tortura ez gehiago erabiltzea. Ez. Baizik eta nahiezkoa dela sistematikoa eta zigorgabea bilakatu ahalbidetu duen estatu makinaria osoa desegin beharra da gaola, benetan torturarekin amaitu nahi baldin bada. Eta gehiago, inork tortura pairatu ez dezan bermatzeko. Tortura zenbaki ez harago doan errealitatea da, kasu edo kopuruek islatzen duten zauria sakonagoa da eta bere ondorio politiko, sozial, kultural eta gizatiarrak ez dira oraindik bere osotasunean ezagutzen. Gaur egunera helduz testuinguru politiko eta soziala erabat aldatu da eta horren erakusle da ahots propioa duen sare bezala gorpuztuta eta torturatuen aitortza eta erreparazio publiko, sozial eta ofiziala helburu otsailaren 15ean eratu eta aurkeztu duela bere burua Euskal Herriko torturatuen sareak. Honela dio hedabidei helarazitako adierazpenak. Aitortzaren bidean urrats sendo eta garrantzitsua eginen dugu. Fase berri bat irekiko dugula sinetzita gaude. Eta horregatik, tortura jasan duten horiengana zuzentzen gara berriro ere. Hemen baduzu lekua eta babesa. Honekin batera, konpromiso bat adierazi nahi diegu Euskal Herriari eta tortura jasandako lagun guztiei. Egin zaiguten guztia, herri honetan milaka lagun torturatuk indar polizialen eskuetan pairaturiko guztia, ez da ahanzturaren zakuan eroriko. Hori guztia aitortu eta erreparatzeko garaia da. Eta ahanzturaren zakuan eroriko ez dela diogun honetan, ideia argi bat azpimarratu nahi dugu. Gure hautua ez da sufritu genuen horrekin atzera begiratzea. Berdintasunean eta askatasunean etorkizuna ehuntzea baizik. Euskararen aurkako auziei dagokionez Anboto hedabideak ezagutzera eman du Durangoko udalean euskara teknikariaren postuak kendu nahi dutela. EH Bilduren arabera abenduan erretiroa hartu zuen euskara teknikariaren lekua hutsik dago harrezkero eta ordezkorik ez dute izendatu oraindik. Udalak ordea herrigintzako koordinatzaile teknikari postu berria sortzeko asmoa azaldu du egoera hori konpontzeko. Ikus entzunezkoetan gaizka, zein gomendio dakarkizu oraingoan? Iepa, haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Zinemetan Basatiak animaziozko lana. Claude Barras zinegile suitzarrak planetaren suntxiketari buruzko hausnarketa ederra plazaratu du. Zuzendari suitzarrak, bere aurreko filmean, bide batez ikusi ez badezue Kuiatxoaren bizitza, zoragarria da, ama galtzen zuen haur baten historiaren bidez adin goiztiarrean izandako galera zite egiten zuen. Basatiak pelikulan gai hori azaleratzen du berriro, baina keria txikiaren bizipenetetik abiatuta ardatza eta abiapuntua beste bat izango da. Naturarekiko tratu txarrak salatzen ditu. Netflixen Areko krimenak telesail suediarra, Nordic Noir, zaleentzat bereziki gomendagarria.
barne ikerketa baten pean dagoen Estokolmeko polizia bat eskiestazio batera joango da pixka bat deskonektatzera. Baina bertan neska gazte baten desagerketak lanera itzuliaraziko dio. Primeranen argizaiola, misterioa eta umorea uztartuko dituzte 6 ataletan Mikel Pagadik eta Itziber Gradosek aurkeztutako saioan. Orio produkzioak ekoiztetxearen saio bada eta lehen denboraldiak 6 atal izango ditu. Atal bakoitza 30-40 minutu ingurukoa izango da eta lehen atala ikusgai dago jada EITB-ren plataforman. Argizaiolaren formatua duen euskarazko beste saiorik ez da egin orain arte. Eta Makusin Txakur Patrulla. Pau Patrol marrazki biziunetako saioak oihartzun handia izan du nazioartean eta kate ugarik eman dute. Euskal Herrian orain arte gaztelaniaz edo frantsesez soilik ikus zitekeen, baina jada euskeraz ikusi ahal izango da Makusi plataformaren bitartez. Aurreneko 58 atalak sareratu ditu EITB taldearen atariak, bigarren denboraldia aurrerago jarriko dute. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zernonikusi.eus webgunean topatuko dituzuela. Amaierara heldu gara, euskarazko berri gehiagorako badakizue sartu gure webgunean edo kuskuxatu gure sare sozialak ongi izan. Hutsa ikusezina bezain erraldoia den ezereza da. Uki ezina izan arren, gehien eta bortitzen sentitzen den zuloa da. Bularra goitik bera zeharkatzen duen porlanesko odia. Sentitu duenak badaki.
Torrastero ez lehen bezala Malerek esan dit Triste da bileta Triste du bihotza dena joan dira. Ez dakit zer